Makoki Faktoriak ekoiztutako podcasta. Kaixo eta ongietorriak Marruma Kulturalen podcast berri batetara. Podcast hau igotzen dugunerako abuztuak 13 izango da, gure eguna. Marrumak 35 urte betetzen dituenekoa, eta gauza berezi bate antolatu nahi genuen. Eta norekin, eta Marrumarekin erlazioren bat duenaren pertsonarekin, eta berak ere bai 35 urte eta gehiago daramatza estenatokietan. Ez da sekretu bat, ikusiko zenuten tituluan, gaur Jose Maria Agirretxe izango gure podcastean, eta ezagutzen ez duenarentzako, porrotxen makillajeren atzean dagoen artista. Besterik gabe, astera goaz, ongi etorriak, Marruma Kulturalen solasaldi berri batetara. Marruma Kulturala. Jose Mari, kaixo, eta eskerrik asko zuen bulegora gonbidatzagatik. Kaixo, ongi etorri gure etxera, gure bulegora, eta musu bezarkadak, grosaldera, Marrumara. Esan dugu, Marrumak 35 urte betetzen ditu, baina esan bezala zuen bulegoan gaude, eta gustatuko litzadak hasi hemendik. Zer da hau, non gaude? 35 urte hauetan, ibilera asko izan ditugu, ez da. Lehendabizi eta koloren etxean hasi ginean, trastiak ere garaje batean gordetzen, gero zaldibidea egin genuen salto, gero polara batez ere txikier dira hemengo auzo batetara, Pirritzen amonaren etxeko soto zar batetara, gutxoak eta guzti, eta gero hemen bukatu genuen. Gure herrian gaude, Oria auzoan, eta hemen elkartzen gara, hemen sortzen ditugu gure proiektuak, eta hemen atenditzen ditugu gure laguna, tartean zu, gaur. Eskerrik asko. Mai hontan sortzen dituzuek idoiak eta abar, edo etxean bakoitzak bere ideiak planteatzen dituta honera ekarri eta komunean jarri? Egia esan, ideiak sortzen dira edozen momentutan, edozen tokitan, eta txispazo bezalakoa dira, ez da. Adibidez, ospitalean bizitetan ari ginela, gela batetan 16 urteko neskatxa bat zegoen, Ane izenekoa. Gelaz gela egiten genituen bizitak, sartu horretikan galdetzen genuen, nor zegoen, zenbat urte dituen, zegoeran dagoen, bakarri dagoen, norbaitekin, eta, han zegoela zentziguten 16 urtekoa, 16 urte ditu eta nahi du sartzea, eta bai zai dago, eta sartu ginen, eta ohe gainean zegoen gure zai, sartu eta berehala eman zion musika aparagailuari, maite zaitut jarrizun volumen altuan, ohe gainean dantzatu zigun, gatu ginen harrituta hozabalik, han topatu genuen indarrarekin, eta gelatik atera orduko, Mari Mototxek eta biok elkarri behiratu eta esan genion elkarri datorren urtean, Mari Mototxi, mototxak eroriko zaizkio, eta hemen topatu dugun ilusio hori, indar hori, errealitate hori, aur minbiziarena, holtzatara eramango dugu. Eta han sortu zen ideia hori, ez da. Beste batetan, gure aiora aurdun gelditu zen bigarrenez, bizkiekin, eta Tolosara iritsi, bere etxepera eta timbrea jo, atera zen lehiotik eta beti gora. Aiora, datorren urtean Pirritxera aurdun gatukoa, eta zezaten zu, bidean nentorren eta tal, eta ordun aiora aurdun, Pirritx aurdun. Eta horrela jaio zian Pupu eta Lore. Eta, ideiak sortzen dira edozein momentuan, edozein tokitan, bizipen bat duzularik, izan daiteke ere egunkaria irakurtzen, irratia entzuten, behin irakur genuen Amazijak, Afrikako euskaldunak. Amazij herria berbereak, erromatarrek ala izendatu zituzten, berbereak, barbaroak, zer eta haien herrian
eta imperialistek izena jarri. Zuek zuen etxean zaudete, baina zu ez zarete barbaroak, eta ez gu, inbaditzaileak ez. Eta horren Amazigen herriak ez dauka estadurik, da kultura bat, herri bat, Afrikako iparraldean bizi dana, eta Amazigak estadorik gabeko herri bat. Eta pentsatu denon bira, ze gai polita lantzeko, ez, geu bezala. Eta horrela sortu zen, patata ikuskizuna, Amazigekin harremandu ginean, eta, bueno, polizoi baten historia kontatzen zuena, ez, Tider. Eta berdin hijituekin. Albiste bat irakurri genuen hartz txiki ama bat hiltzala, Pirineotan, iztari batek hilda, eta gatu zen hartzkumea umezurtz. Eta bestalde ikusi genuen hijituek Kaleorkaieko elkarteak bere web horrian erromentxela euskara bazeukatela zerbitzu bat itzulpenarako, eta goatu ginean kaldererokin, eta nola hijituak Asiatik nola etortzen zezkigun, eta nola hartzare badatorren haiekin, eta han sortu zen maite zaitut. Maite zaitut abestia rumba da, Romi izeneko hijitu bihurri bati eskainita dagoelako, ez? Eta esan bezala, izan daiteke irratin entzundako albiste bat, periodikoan irakurritakoa, izan daiteke herrian sortutako bizipen bat, Albaola bisitatu eta esan genuen honek merezi du historia bat, eta txomimak txikia sortu genuen, izan daiteke ospitaleko bisita bat, izan daiteke taldekide baten zirkunstantzia bat, aurrun gelditzen dela, edozein momentuan sortu daiteke txispa hori, ez. Gero, hemen elkartzen gara, hasten gara ideia garatzen, abestien ideiak sortzen, eta nolabait joaten ga etxea eraikitzen, ez? Historia borobildu, esketxak sortu, ibilbide bat eman, atretzoak moldatu, eta prozeso guztia holtzaratu arte. Oso azkar jukera gai batzutan sartzea, baina jakin nahi nuke pixkat hasiratik hasita, zenbat duen porrotxo izugandik ez dut esango, ze batzutan esan dezu berdina azatela, antzeko azatela, baina bai, porrotx sortu aurretik, Josemari nolakoa zen, nahiko pailazo zen, edo gindilla hori saltsa ezberdinetan sartzekoa, edo... Bai, ni txikitan, Lasartorian jaio nintzen, ez da? Eta herri hau oso erdalduna zan, Michelin hemen jarri zan, 4.000 langile, etorkinak 100, herria, 1.500 biztanletik bider 12 biderkatu, eta orduan hemengo izaera, hirigintza, nortasuna, hizkuntza den aldatu zan. Eta nian jaio nintzen, eta errealidade honetan, ez? Errealidade erdaldun honetan, nun euskaraia desagerturik zegoen, kaletik, ez? Etxeetan hor gordetze zan, ikastolare bat zeon, baina igual 20% joaten zidan bertara, ni neuk ere Eskola Nazionaletan ikasi nun, gazteleraz jokatzen hasi nintzen Texas futbol taldean, eta gazteleraz neukan kuadrilla, ikasketak, institutuan ere Hernanin hau oraindik herria etzala gazteleraz ikasi genuen, baina 16 urtekin txispa piztu zitzaidan, ez? Nor naiz, non bizi naiz, nor izan nahi dut herri honetan, eta euskaltegian eman nuen izena, magisteritza euskaraz egin genuen, eta orduntxe Lasarteoria berroskaldu dezagun euskara taldea martxan zeon Lasarteorian, bertaratu, eta magisteritza ni eta Kolo eta inguruko lagun batzuk hortan ari ginela, aurrentzat olentzero jaialdi antolatzen hasi ginen, herriko aur guztientzat, orduan 5 aurretatik 4 aereduan ikasten zuten, haientzat euskara etzan existitzen, ez etxean, ez kalean, justu eskolan, asignatura bezala, orduan nahi genuen euskaraz, alaitasunez eskaintza bat egin, ez? Eta olentzero antolatzen hasi ginen, 3 urte egin genituen horrela pailazoz jantzi arte. Eta gero ja behin
pailazo moduan jantzi, egun batetarako, eta hortik aurrera, pues gaur arte. Eta nola erabakitzen dezue ze pailazo izan, edo nola irudikatu, pailazo izango gera, baina nola erabaki mimo, edo zure kasuan Augusto perfila deitzen dana, nola erabakitzen duten hori? Lehen, galdetu didazunari gehiago erantzunez, esan ni belarri ondila nintzela, hoen pentsatze eta ondia euskatela, baina orduan. Eldutasunak hori... Baneukan sensazio hori ez, belarri ondia nituen, eta bueno, pixkat belarri ondiaren komplejo pixkat baneukan txikitan. Eta horrek, eta gero ere nik uste nire hizkuntz prozesoak, eta ez... Lasarte horian, ez dakit, ni nahiko lotxatia nintzan, eta alde horretatik, bueno, pues, ez dakit, lotxa hori, edo komplejo horiek, edo, bueno, pues, kanporatzen ditun, pues, txistea kontatzen, pixkate, nola bait, txorakeriak egiten, bihurrikeriak, eta bar, ez? Eta alde horretatik ja zirintzan, pizkat katxondikle eta pizkat egiten, baina ni uste hortikan sortu zala hori ez. Gero ja 18 urte nitula, ja rapatu nun hilea eta beste Jose Mari bat hasi zan martxan ez. Eta pailazoi dagokienez, bueno, izan zen egun bateko kontua, izenak adibidez, bueno, takoloia lehendikan bazan baserritar bat, hola gitarra jotzezuna, olentzero jaialdian eta bar, eta besteak pin-pun, izan zen pirrutx eta porrotx, hasiera batetan. Egun batetarako jaio ginalako, askori pentsatu gabe, han bertan ginen artean, bueno, zein animatzea, eta ni, eta hola ez, dena mutila ginen, eta hola ze izan zen urte batzuetan. Eta hasieran esan bezala euskara eta laitasuna genituelako ardatzez. Gerora, handik ja 7 urte pasa eta taldekide batek talde utzi zuenian, goia beste hausnarketa bat egiten ari ginen, eta ja orduan pirritx jaio zan, ezkidetzan nahi bagenuen landu, neskak taldeako parte izan behar zuten, eta pentsa gaur egun gehiengo dira taldean, ez, momentu honetan. Baina, bueno, berehala kontuatu ginen ere, pailazoak eredu ginala, ez? Dena gara eredu herri honetan, ez? Heziketa hezkuntza ez du izan behar eskolako kontua. Ez da etxekoa ere bakarrik. Etxeko izan behar du, eskolako izan behar du, administrazioa izan behar du, herrigintzarena izan behar du, denona izan behar du. Ni uste dut haur bat eta herri bat azten dala eta ezten dala komunidadearekin, eta denok daukagula ardura bat horrekiko, ez? Eta gure pailazo ezela ere baginan eredu, hasieran jaiotzen zaren guztietan bezala kopiatu iten duzu, eta gu geuk ere pailazo gintza tradizionalaren hildo hartu genuen, ez? Aurpegi zuria, beste bi pailazoak, bate bi urriagoa, bestea pixkate... Bai, bat serioa eta beste bi biurrik eritan ibiltzen diena. Bai, eta bietatoko bat, inozoagoa, bestea biurriagoa. Eta, bueno, jarraitzen duzu, eskema hori ikusten dezuna, abestiak besteenak kantatzen dituzu, edo hartzen dituzu beste hizkuntzetan dauden abestiak itzulit dituzu eta zurera ekarri, nolabait bestei begira hasten zara. Gerora, konturatzen zara, eredu ere bazarela, eta pentsatzen duzu euskara eta laitasunaz gain, balioak ere transmititu ditzazkigula gure lanetik, eta horren ja, hasten zara zeuretik pentsatzen zer nahi duzun transmititu, zer nahi duzun adierazi, ze gaiak landu nahi dituzun, nola, zer bitartekokin, zer talde osatu nahi duzun, zer pertsonekin osatuta, ze perfiletakoak, eta orduan ikasten ere hasten zara zuzeu gehiago, gu erregintzatik jaio ginen, gu ez ginen ez antzesleak, ez kantariak, ez artearekin zerikusia zuen ezer, ginen aktivistak. Eta gerora hasi ginen ikastaroak egiten eta prestatzen, ez? Baina hasierak olakoak izaten dira, eta gu atzera behiratuta, hor egun barra egiten dugu, ez, gure hasierekin, eta gerora esan bezala, beste bide bat hartzen duzu. Hor,
hezkuntza eta euskera aipatu dituzu, eta hor bai dagoela ikasi, ez dakit egitasmoa, elkartea den, edo ez dakit zuengandik sortu zen hori, edo zuek horren parte izan zineten? Ez, ikasi aldizkaria, pues, dakit, jani uste dut, 25 urtetik gora jaiozala, eta ezagunak... Mila bederatziru dela 95 daukat apuntatuani. Ja, oso ondo, apuntatu duzu. Eta, bueno, ikasi aldizkari pedagogikoarekin gure lehen hartu emana izan zen, beraiek abestiak sortu zituztenean jolaserako. Jolasak, soka saltoan aritzekoak, eskuekin egiten diretakoak, harriekin, lurrean, bestelakoak, haiei eman zieten musika, eman zieten kantua, diskoa grabatu zituzten, onbidatu gintuzten hortan parte hartzera, bi audiovisual grabatu genitun, Zatoz jolastera eta Jolasen altxorra, gero etorri izan ikusentzunezko begirada kritiko bat lantzeko saiakera bat Ilargiaren sekretua pelikularekin, sekulako arrakasta izan zuten proiektu didaktikoak izan ziren, alaia, jolastiak, lehen aipatu bezala aurrak, gizarteko pertsona, kulturakoak, sukaldaritzakoak, eta bestelako arloetakoak harremantzen zituena, jolasten elkarrekin jartzen zituena, sekulako indarra izan zuen ekimenarek, eta gerora, gaur arte bide laguna gara, azkenian, esan bezala, ikasi aldizkaria da proiektu bat, Euskal Herria jaiotakoa, euskaraz sortua, euskaraz funtzionatzen duna, ez bakari irakaslei zuzetuta dagoena, baita guraso, famili, hezitzaile guztiei ere, aziezi proiektuaren martxan jarri du, beste aldizkari bat, eta gu ere, horko katzen dugu gure burua, gu ere proiektu hezitzaile bagara, alaitasunetik, zuhurgorritik, edozein gai landu daiteke, lehen minbizia aipatu dugu, izan daiteke heriotza, kultura artekotasuna, ekologia, familia eredu ezberdinak, edozein gai landu daiteke alaitasunetik, zuhurgorritik, eta kulturatik, eta hor sentitzen gara gustora. Ilargiaren sekretua aipatu duzu, ni elkarrizketa hau prestatzeko ikusi ditut gauza batzuk, eta hoitako bat izan da Ilargiaren sekretua, eta hor zeharka bada ere, hor agertzen da Saharagui bat, non barku batean polizoi sartzen den, eta Euskal Herrira iristen den, eta hor badago hizkuntza muga bat, zuen artean, eta baina pixkanak hitz egiten badiozu lehentu, eta ikasiko du, eta ez dakit hori izan zen irekiera bat, gero beste lurralde batzuetara egon zeatelako, zeren, ez dakit, Estatu Espainiarrean eta ezagunak dira Payasos sin fronteras, bezalako elkarteak eta baina ez dakit hori izan zen zuen lehenengo urratsa beste herri batzuetara zabaltzeko, eta egin dezagun repaso bat, egon zate leku askotan. Bai, izan gara Boizen, bertako euskal komunitatean, izan gara Kuban, Centro de Proyectos Martianos eta gonbidatuta, eta behin baino gehiagotan, izan gara Nikaraguan, honek izeneko gobernuz kanpoko erakunde iraultzaile batekin, sandinisten iraultza gertatu zenetik Nikaraguan lanean ari dana gaur egun ere. Nikaraguan egin genuen Kintxo Barrilete ikuskizuna, eta gora Kintxo Barrilete, Mejia Godoi tarren eta abestia, iraultza garaian sortuta, aur langilei buruz hitz egiten duna, zapalkuntzari buruz hitz egiten duna, beste mundu bat buruz hitz egiten duna, nun aurrek haien eskubideak bermatuta izango dituzte. Izan gara Etiopian, Etiopia Utopia elkarteen eskutik, izan gara Saharan baita ere bertako errealidadearen berri emanez, Palestinan izan gara Biladiadi kultur brigadarekin, eta izan gara batez ere, nolabait borrokatzen ari diren lurraldetan, ez amesten ari diren lurraldetan,
amesten nahi dien personekin, partekatzen haien errealidadea, geurea, geu euskaratik, eta tokiko hizkuntzan ere alegin bat eginez, elkar ulertuz, eta umeak ume dira munduko edozen txokoan, ez? Haien inozentziarekin, haien jolasteko gogoarekin, haien irriarekin, eta haien errealidade askotan oso gordinekin, ez? Baina umeak ume dira, eta hori ederra da. Eta hori aipatzen dezula, lehen esan dut, Lasarte horian gu jaio ginenean, hemen etorkinen errealitate bat genuen, ez? Bueno, nire aita ere etorkina zan, errezildik etorri zalako Lasarte horiara, baserritik lantegira lanera, ez? Baina Mari Motots, ni Jose Mari Gerretxek esetan izan bezala, Mari Motots Rodríguez Serrano da. Eta bere familia etorri zan, Kazeresetik, Alkoiarin, herritik, eta 20 urte zitula izan Mari Motots, bertxe euskara ikasten zerotik, ez? Lasarte horian institutuan ikusi zuenean euskaldunak ere bizi ginala hemen, ez? Eta ura Londresea joan beharrean, ingelesa ikastera, aurrak zainduz, eta erabakizun barnetegira joatea, herri goitira eta euskara ikasten astea za. Ordungo, errealitatea zan migratzaile era batekua. Espainiar estadutik etortzen zana. Eta guk orduan esautzen duen, ai Jose Mari, ai bilibari. Orduan taberna biltzen zian, Marokoarrak, gehien bat, Argeliarrak agian ere bai. Barato, merke, saltzen edizianak, ez? Gogoan dut, gu pailazoarena egiten itxasondora joan ginen, apaizetxearen ganbaran saio bat egiten, eta ikusi genituen alen aldiz aur beltzak euskaraz hitz egiten. Oindela hogeita urte Euskal Herrian ez zegoen beltzaik. Donostian, bi udaltzain ginear zianak, eta zer gutxi gehiago. Gerora, Lisboa, Paris, beste errealidade batzuk ikusten zian, baina Euskal Herrian ez. Gaur egun Lasarte horian bere garaian bi komunitateetan banatuta bat zeon herri hau. Gaur egun zorionez ez da ala, asko... Lanketa asko. Bai da, asko gandu dugu, belaunaldi pare bat edo pasadia, beste herri batetan bizi gara, beste nortasun batekin, euskarak beste indar bat hartu du, baina gaur egun 70 jatorri ezberdinetako personak bizi gara Lasarte horian. Eta hor, sekulako utxunea dugu, Lasarte horian, beste herri batzuetan gutxiago, Oñati batetan, Hernani batetan, beste herri batetan, beste protokolo batzu daude, baina esango nuke herri bezala, Euskal Herriak badaukala sekulako gabezia. Beste herrialdetatik datozen pertsona horiei harrera egiterakoan. Ez da nahikoa esatea, euskara ikasi zazu. Yeah. Nik uste dut, euskaraz hurbildu behar dugu, haiengandik arduratu, eta galdetu nor zara, non dizatoz, zein da zure kultura, ze beharra dituzu, zurekin gaude, emateko, zu gandik jasotzeko, ongi etorri, gure herrira, eta harrera hori euskaraz egin, ezta? Eta hori egin ezkero, segurazki gure arteko konexioa beste bat izango da. Eta Euskal Herria izango da harrera herria, ez? Teranga, Senegal, Teranga da ere, eta Terangak esan nahi du kanpotarrei beso zabalik harrera iten dien herria. Ez? Teranga zer da, beraien hizkuntzan erabiltzen duten izena? Uolofez, Senegalen izena da, Teranga Senegal. Eta ni uste Euskal Herria izan behar dula ere teranga bat, ez? Ja. Eta orduan, hortik egin behar dugu harrera. Baina horrek eskatzen ditu protokolo batzuk, bitartekoak, personak, bestelakoak, eta hor gabezi badaukagu, eta berandu baino lehen heldu behar diogu gai horri. Zuk duzun gizartea ikusteko ikuspegi hori, landu egin duzu, betidanik daukazu, zeren ni uste dut hitz egiten duzun bezala, eta gero, ospitaletako aurrak, eta
gai horiek abordatzeko daukazun ikuspegia, ez duela jende guztiak, esango nuke oso gutxi zerate horra, eta esplikatzen duzunean, bai, edonor, kanpotik ikusita, esate dezula, noski, horrela izan barko luke, baina ez dakit betidanik zurekin daukazun gauza bat den, edo entrenatu egin duzun, edo... Hori pixka bat, begiak zabalik edukita lortzen da, ez? Gure saioak egin izan ditugunean, Euskal Herrian, eta egiten ditugunean, aur guztientzat egiten ditugu. Lehen aipatu dizut itxasondon, lehen aur beltzak ikusi ditula euskaraz hitz egiten, ez? Baina aur guztientzat egiten dugu lan, eta ez bakarrik barreak sortarazteko. Gu gaude laguna bezala, momentu honetarako, txarretarako, gaixotzen direneako, eriotzak tartean daudeneako, tristurak eta poza partekatzen denean beti diagoxioagoak, hori ikasi dugu ospitaletan. Eta lehen aipatu dizut, Kintxo Berlete genuela ikusizunan Nikaraguan, hango abestiak, hango realidadea jasota, honea etorri eta landuta. Eta hura bukatu ondoren, bizilagun bat hurbildu zitzaidan Jonkal izenekoa, eta esan zian, Josema, ikusi dugu, ikusizun hori ze polita, eta guk orain bi alabak Txinatik karrita dauzkagula adopzioan, eta ikastolan gabiltza, eta zuaitz genealogiko hori familia tradizionalarena da, eta hor ere utxune bat dago, eta horren inguruan zerbait egingo zenukete, eta, bueno, elkartu ginean, adopzio elkarterekin, umealaiak, harrera hartutako aurren elkarterekin, beroa, geiturekin, gehi eta lesbianen elkartearekin, agipaserekin, guraso bananduen elkartea, bitartekaritza eta bizikidetza eta lantzen duena, eta orduan familia mila kolore egitasmoa sortu genuen. Badago karta joko bat familiena, la familia Bantu, la familia Esquimal, la familia tal, eta dena dia berdinak, ez? Aitona, amona, ama, aita, semea, alaba, dena dia berdinak, nahiz eta arraza ezberdinetako izan, oso jolas polita da, baina ni jaio nintzen urtekoa dia karta horiek, 74koak. Eta 40 urte pasazirenean 2004an, sortu genuen beste karta joko bat, 6 ipuinetako bilduma bat, puzleak, material bat, familien realidade berri guzti horiek jasotzen zituena, bueno, berriak edo, batzuk hor zeuden, baina ez genituen ikusten. Eta horrela, eta gero aurmi bizidunen elkarteekin, behin deitu zigutelako landar bason saioa egiteko, eta hurbildu ginean bertara, eta hasi ginean ospitaletan saioak egiten, da elkartekin hasi ginean harremantzen. Eta poliki-poliki, konturatu ginean, elkarte pila bat dagoela, eta Donostiarra zarenez, Intxaurrondora, joan ezkero, txara edifizioaren sotuan, hor daude pizkatola banatuta, bionbo ezberdinekin banatuta daude, elkarte pila bat, guk esaten dugu, submundo bat badagoela, subsotano batian, eta gero joan ginen poliki-poliki, begiak zabalik, aurren neurria jarrita, konturatzen, errealidade pile bat daudela, familiak eta aurrek bizitzen dituztenak, gaixotasunekin zerikusia daukatenak, aniztasun funtzionalarekin zerikusia daukatenak, jatorriarekin zerikusia dautenak, eta kulturekin, generarekin, identitatearekin, sexualitatearekin, familia eredu ezberdinekin, eta orduan, poliki-poliki hasi ginean harremanak sortzen, konturatu ginean ere, horietako elkarte asko gazteleraz funtzionatzen zutela eta dutela, haientzako gai garrantzitsuena dalako lantzen duten hori, gaixotasuna edo bestelako izan, eta hor denetareko familiak elkartzen direnez, gaztelera da nagusi, eta gu pentsatu denun, kontxo, behar bereziak dituzten aurra daude, eskubideak bete gabe dauden aurra daude, gure hizkuntza ere alakoa da, gure herria ere alakoa da, da hizkuntza bat behar berezia dituena zapalduta egondalako, eta gaur egun ere hala dutelako. Eta eskubideak urratuta dauzkan hizkuntza bat daukagu eta herri batez. Eta hon pentsatu denun euskaratik eta euskaraz hurbiltzea, errealitate guzti horien gana,
informatuz, haien inguruan, sensibilizatuz, balioak sustatuz, elkarte guzti horiek sekulako balioa dazkate, elkartasunarekin eta inklusioarekin eta lotura dutenak. Eta gero ere, pizkate eragin nahi genuen, ez? Eta hori euskaratik egin, eta pertsona guzti horiek eta elkarte guzti horiek ikus dezaten, ez, euskara haiekin dagoela, ez? Guk, gure elkarte horiek bezala, gure lana ditugu, gure borroka ditugu, gure egunerokotasuna dugu, baina hartu behar dugu ere gure denbora partekatzeko, eskaintzeko, emateko, jasotzeko, zabaltzeko. Eta horrela hasi ginean, Irrien Laguna proiektua sortu zenean, txoko bat eginez elkartasunari, eta hor egun bizipoza proiektua, nun ja, 20 bazkide gauden, nun 36 elkarte biltzen garen, sekulako proiektua da Euskal Herri osoa bere baitan hartzen duena, integrazio batzordea iparraldean, Nafarroan hainbat elkarte, eta Euskal Herri osoan esan bezala, eta, bueno, pues, iruditzen zaigu Euskal Aur Herri Irripublika horri begira, denona eta denontzat izango dan herri bat eraiki behar dugula, gaurtik, atzotik, eta bihartik, eta ezeren zain egon gabez. Eta bueno, bakoitza beretik, bere eremutik, inurri lana eginez, pues, lor genezake. Eta hori da, gure ametsa, gure lana, gure eginala egunerokotasunean. Baina hainbeste lekutan zaudete sartuta. Zure begirada itzuliko naiz, zeren bai, bueno, abordatzen dezuenean minbizia duten aurren gaia liburuan, hasten zeate kapitulu batekin, takoloren miraria oso polita dana, eta ez dakit hori izan zen lehenengo kontaktua zuena gai honekin, non badakigu jendea gaixotzen dela, nervioso jartzen gaitu aurrak direnean minbizia dutenak eta bar, eta ez dakit nola iritsi zitzaizuen zuei gai hori, edo gai hori abordatzeko interesa. Lehendabiziko bizita Lasarteadoko neskatxe bat genion, oraindik elkartekin harremanik ez genuela eta gerora, pues, zuk aipatu duzun bezala, joan behar genuen Mungiara saio bat egitera, eta arratsalde zen hori. Baina goizean, genuen zerbait berangon. Eta egun balenago jaso genuen dei bat, familia batena, eta Julen izeneko umetxo bat, jaiotzerakoan bihotzeko arazokin da jaiozana, eta hori ospitalean zegoen, koma egoeran, operazio bat egin berritan, eta bueno, operaziora sartu aurretikan, lehen pentsamendua eta hitzak izan zian paiasoi buruzkoak, eta kolo, berriz porrot, eta hori familia ditu zigun, eta, bueno, esan genuen, venga, gozen, aprobetxatuko dugu bidaia, eta gu montatzen jarriko gea ikuskizuna, trezu eta hori, eta bitartean eta kolo, zuzegi korrik hartu gitarra, eta segi ospitalea. Eta area joan zan ospitalea, eta hogei onduan jarri zitzaion, gitarra astintzen hasi, kantatzen hasi, eta begiak zebaldu zitun. Eta Julen izeneko motiko ura, orduan bizpair urte izango zitun, gaur egun 20 urtetik gora ditu, jarraitzen dugu harremana mantentzen, eta, bueno, oso laguna gea. Eta, bueno, ez dakit, guk miraritan ez dugu sinisten, baina bai sinisten dugula energian, harremanetan, eta hoize, begiradetan eta eskutik heldu eta kontaktu horretan eta horrek egin dezakela, ez? Eta hortan sinisten dugu eta hori egiten dugu gure lanean, ez? Lehen aipatu didazu Josemari Porros Josemari, egia da Porrotx Josemari sortu zuela eta sortu zuen zerotik eta bere ibilera, bere baldarkeriak, bere izkera, bere inozentzia hori Josemarik eman zion hasieran, ez? Baina poliki Porrotx joan zan azten, aur jaio berri bat, bezala, eta joan zan bere mundu propioa deskubritzen, sortzen, ibiltzen, izketan, hasi zan museoa banatzen, besarkadak partekatzen, eta Josemarik beiatzen zion Porrotxi, eta esaten zion, ostras, bia Porrotxek zeiten duen,
Eta ze ondo dijoakion, ez? Eta orduan, Jose Mari zezan porrotzen gandik ikasten, ere? Eta nik asko ikasi porrotzen gandik, porrotzek asko eman dit, zugur gorriak asko eman dit. Eta eman dit xamurtasuna, eman dit gertutasuna, eman dit begirada hori, eman dit musua, besarkada, maitasuna, eta eman dit konfiantza hori, geure herritik hasita mundua aldatu daitekela, denon indarrarekin eta denon elkarrekintzarekin, ez? Elkartasunetik, alaitasunetik, gure hizkuntzatik, eta hori egin genezakela, egunetik egunera egin genezakela hori, eta hori bide bat dala, hasita dagoena gure horretik, eta gu hemendikan joan ondoren ere jarraituko duena, ez? Baina gure aldea jarri nahi dugu. Kontziente gara, daukagun indarraz. Zuk ere indarra dezu, deno daukagu indar bat, pertsona guztio daukagu indar bat, eta eragin genezake. Eta importante eruditzen zaigu, kontziente izatea horretaz. Guk, gure lanaren poderioz, eragiteko aukera dugu. Ez? Erabildezagun indar hori, gaitasun hori, benetan eragiteko, eta aukera bado, gauzak aldatzeko, gauzak hobetzeko, ez? Eta horren kontziente izatea importantea iruditzen zaigu, eta Jose Mari Porros Jose Mari, elkarri emanez bizidia, elkarrekin bizidia, eta gu bezala, Pirritx eta Jora, Marimototx eta Mertxe, eta taldekide guztiak. Baina, eske Porros, eta Pirritx eta Marimototx rockstarrak dira. Ona iritsi aurretik, herrian zehar eta goizeko 9 dira 4-5 pertsona agurtu dituzu eta oraindik jendea etxetik atera ez denean. Bueno, gu jaio ginen herrigintzan. Aktivistak ginen orain dela 35-40 urte eta horrela jarraitzen dugu. Gu profesionala gara, afiziotik ofiziorare pasa gara, baina kontziente gara gure lanarekin ere aktivista garela eta eragiten dugula, ez? Eta herrigintzarekiko lotura hori ez dugu sekula galdu, beste gauzen artean hortik edaten dugulako. Eta geure herria biziri badago herrigintzagatik da. Eta orduan hori da gure motorra, gure funtsa eta gure bizitza, ez? Eta bai, gainera oso harro gaude horretaz, oso gustora sentitzen gara, Euskal Herritarra gara, Euskaldunak, herri eder bat nahi dugu, geuretzat, baina munduarentzat ere, mundua ikusten dugu puzle bat bezala, batzuk nahiko lukete puzle hori 2-3 zatikoak izatea bakarrik, hor daude, Estatu Batuarrak, eta Txina, eta Rusia, eta gune deguna da, 1000 pusketa izango ditun puzle bat, kolore askotarikoa, zati txiki-txikikin osatua, nun pertsona bezala herriak egongo diran ahaldunduta eta denon artean erekiko dugun mundu hori, ez? Eta hoxe, hortan ari gara. Pelota juntzait, zerbait neon pentsatzen da... Bira, pelotakin jarraitzeko, konstiente gara ere txikia garela. Zuka esan duzu rockstar, eta gu oso txikia gara, Euskal Herrian bizi gara, eta euskara sari gara, eta poza ematen digu, nola gure lanaren ondorioz, bakalitikan goazen, eta ez 14 urteko, 16 urteko, 18 urteko, 28 urteko, gazteak, eta batzuk euskeraz, bestatu gerderaz, el puto amo, eta esaten zu, hostias, iritsi gara hoien bihotzetara, ez? Eta nik uste dut, hori dala importantea, bihotzetara iritsi behar dugu, maitasun ezin behar ditugu lanak, kariño ezin behar ditugu, eta kontzientzia piztu eta transmisioa bideratu, ez. Eta hor kultura dauka sekulako indarra, ez. Gu esaten dugu, leno inurria garela esan dugu, baina guri gustatzen zaigu esatea izokina garela. Gu hor gaude Bidasoa ibaian, korrontanen kontra, saltoka, igerian, egan, eta badakigu gainera hortan jardun behar dugula, ze gelditu ezkeo,
korrontak eramaten gaitu, ez? Gure bizilagunek ez gaituzte ondo maite, ez? Ustez plurinazionala diren estadoetan bizi gara, baina ez dira horrelakoak, ez? Euskaraz guai gara bakarrik, behatzen baitugu komunikabide guztik, euskaraz berria dauzkagu, tokiko komunikabideak, argia astekaria, irria, ikasi aipatu duguna, geure mundutxokoak, baina Madriletik, Parisetik sortutako guztia, gazteleraz, frantsesez, da, ez gaituzte errespetatzen, eta ez gaituzte maite ez dute euskara aintzat hartzen, ez dute euskara ikasten, eta geure herrian bertan, gu ere modu normalizatuan bizi nahi dugunean, leporatzen digute inposatu nahi dugula, ez, eta oso fuertea da. Gertatzen dana zapalkuntzara maten du, ez dait ohitu iten zarela, edo hortan murgiltzen zarela, edo normaltzat jotzen ditugula, normalak ez diran giza eskubideen urraketak eta gure herriak egunerokotasunean munduko edozein herri bezala biziteko daukan eskubide hori ukatua daukanean, ez? Osea, oso fuertea da. Pentsatzen jarrita, baina, beste alde, izokina garenez, eta saltokari garenez, eta korrontaren kontra horrek ematen digu empatia bat, gu bezala txikia direnekiko, ertzekoa direnekiko, eta gure kulturari behiratzea besteik ez dago, bertsolarik, idazleak, abeslariak, antzerkilariak, margolariak, zertan nahi dian, zeri kantatzen dioten, zeri idazten dioten, konturatzeko euskal kulturak badaukala zer esan, badaukala mezu bat, Euskal Herriai begira eta munduari begira, balioz josita, ez? Eta kulturak salbatuko gaitu. Hor, ni, Valentziar eta Madrileko laguna dauzkat, eta jartzen dian konparaketa izaten da, imaginatu, gazteleraz esaten dira, baina, imaginatu hau bikote erlazio bat dela. Ez ditzateke ondo ikusia izango, bietako batek besteari esan behar balio, egin behar dezu beti hau, inkluso maltratatua izan, eta ezin duzu kexatu, ezin zea dibortziatu, eta beti egin behar dezu niri gustatzen zaidan hori, eta ez zu, edo zure hizkuntzan, eta hori gaizki ikusia egongo litzateke. Aldiz, herri eremura eramaten dugunean, ez dezue, ez da analizatzen, ez dezue, ez da kritika sano bat egiten, Espainiak egiten duen, edo Frantziak egiten duen politika hori, zilegi den, edo naturala den, edo errespetagarria den. Eta hor esate diate, ostia, igual, bai. Hori, ni gaztelera zobeto espresatzen naiz, eta horrela esplikatzen diet, eta egia da, esate diete, inkluso dibortziatea, ezakit, naturala izan beharko luke. Maltratatua sentitzen malin batzea, eta berditzait herri katalanak izan, edo beste munduko edo zein lurralde izan, Baina, gero, ere bai, kulturgintzaz aritu zarala, edo herrigintzaz aritu zarala, jakin nahi nuke, 35 urteko ibilbidea, gehiago dauzkazu, baina ibilbide hontan, notatu duzun Euskal Herrian badugun indar hori gutxitu den, handitu den, zeni daukan perspektibatik, ni esango nuke musikalki eta inkluso literaturan nahiko ondo gabiltzala kultur aldetik, baina Bolondres aldetik adibidez, ez dut sentitzen. Ez dakit elkarte gehiago daudelako, eta orduan Bolondres lana gutxitu egin den elkarte bakoitzean, baina nahiko kritikoa naiz hortan, beraz, abertzuk nola ikusten duzun. Lehenik eta behin, lenguarekin jarraituz esan, gure herriak zapalkuntza handia jaso duela, ez? Lenguan gazte batzuekin ere inun elkarrezketa bat, eta esaten nien, pentsa, oin dela 500 urtetik gora, ez? Nola Espainiar garai hartan gaztelako erreinuak eta
eta Espainiarra nola, pues, Amerika eta munduko ez dakit zenbat lurralde eta konkistatu zituzten, zenbat herri, zenbat hizkuntza, zenbat kultura, ez, zapaldu eta desagertarazi, ez? Eta gerora, pues bueno, imperio guzti hori joan dan gutxinaka txikitzen, ez? Eta bere askatasuna lortu duten herrialdeia gehienek zoritxarra da, baina gerraz entzuten. Ez dakit, ez da egon alako lagunarteko tratorik esanez, bueno, hemendik aurrera lasai egintzazu zuen bidea, ez? Tristia da, eta gu hemen gaude ez, gu gea pixkatazken kondarrak hor gehatzen gehanak ez, hemendik nahi eta borroka horietan ez. Eta zapalkuntza jasan dugu, pentsa Frankoren garaian ere, gure hizkuntza eta gure ikurrak eta onzian debekatuta, zigortuta, eta orduan zuko leiten dezunean, eta gero, nahi dezunean berriz, pixkat, ez, egoera orekatu, aurrera egin, normalizaziorako pausoak eman, besteak diren bezalakoak izan, eskubide eta bete behar berdinekin, azten zaizkizu esaten, inposatzen ez dala zilegi egiten duzuna, pertsonen eskubideen gainetik jartzen ez dela zeure hizkuntza kultura eta zeak, eta bueno, da harrigarria ez. Baina, bueno, hori bizi dugu eta horri ere behar dugu aurre maitasunetik, lehen esan duen bezala, eta kontzientziatik, ez? Eta pedagogiakin eta mobilizazioakin, erregintzarekin, ez? Eta gero zer esan duzu? Pixkat, bolondrez lana eta nola ikusten dugun Euskal Herrian. Bueno, nik esango nuke, pertsonok ere gutako bakoitza gure bizitzan zehar badauzkagula momentu batzuk nun atxeden hartu behar dugun. Beste momentu batzuk indartsuago sentitzen garen, batzutan lagunen arnasa sentitu behar dugu edo maite ditugun ona, batzutan tristeago sentitzen gara, beste batzutan pozik gaude, eta pertsona bezala herriek badauzkatela ere bere aldi ezberdinak, ez? Gu herri bezala pentsa, noiztikan bizi garen hemen, noiztikan izokinen moduan ibili behar dugun lanean, pixkat munduan geure tokia izan dezagun, eta horre suposatzen du aldi ezberdina daudela, ez? Batzutan nekatuago aurkitu gaitezke, behar dugu batxeren hartu, beste batzutan indartsuago gaude, ilusioak sortzen dira, gertu ikusten ditugu gure helburuak, baina gero, ez gaude bakarrik ere, pentsa Katalunian zer gertatu zen, ez? Eta, hemen esaten zuten bakearekin edozein gauza dala zilegi eta lortu ditekela, ez? Eta hala beharko luke, ez? Eta gu paiasok horretarako egiten dugu lan. Gu paiasok lan egiten dugu elkarrekin hitz egiteko, elkarrekin konpontzeko, elkarrekin borobilean eseritzeko, geure sentimentua partekatzeko, gure minak, gure zinak, gure pozak, gure ametsak, eta elkarri begiratuta adosteko eta bide amankomu bat egiteko. Hori da guk lantzen duguna, ez? Eta nahi duguna, ez? Gero errealitatea gordinagoa da, ez? Eta, esaten eginena, ez? Gure herria aspalditik dator, urrutira doa, bolara ezberdinak biziko ditu eta bizi ditu, baina ni konfiantza daukat. Garaiak ere aldatzen direlako, nazioarteko egoera ez da berdina, oin dela 50 urte, lehen aipatu dugu iraultza sandinista eta Ameriketan ematen zian prozeso iraultzaileak eta Europan bertan zeudenak, eta Kurdistanen, eta Palestinan, eta Irlandan, eta Afrikan, eta munduan, ez? Guere ez gara salbuespena. Eta horrek ere eragiten digu. Eta mundu aldatzen denean ere, gugan eragiten du. Eta orduan gure bilbidea, gure borrokak ere horrekin zerikusia dute. Eta nolabait zigzag bat ite dute, batzutan hemen digoaz, beste batzutan handik, orain arnaz hartu behar dugu, atxeden, indarrak hartu,
berriro beste modu batez aritu, eta pentsa, gu zurgorriak inegea, eta musua banatzen. Esaten duen musuka baino egurra, Musuka baino, venga, hemen bakoitza beretik. Eta orduan, ni konfiantza daukat, lagun bat entzun nion behin, berari itxaropena zitzeita baino gehiago konfiantzaz. Gustatzen zitzaiola hitz egitea, ez? Itxaron bardezu. Itxaron, erortzen zegun, unbaitetik netortzen zegun, ni konfiantza daukat, ze aurra, gazteak, titia eman diegu, hoiei, ikusitu guazten, ezten, eta ikusten dugu ere, beste modu batez, bada ere, baina, amesten dala herri honetan, eta ametxoien alde emateko pres gaudela, eta moduak eta aldatuko dira, eta bideak aldatuko dira, baina askatasuna maite dugu, norberarentzat, maitatzeko askatasuna, harremantzeko askatasuna, bizitzeko askatasuna, eta pertsona bezala herriak. Eta gero herriak ere bizitzeko askatasuna maite du. Eta horrek bere bidea egingo du, ez? Modu ezberdinetan, baina egingo du, eta ez berez, ez? Egia da gero horrek lanketa bat behar duela, eta hortan ari garela, ez? Transmisio bat egiten. Zuk titia aipatu duzu, eta ni esango dizut, ni haurtzaroan beste pailazo batzu jartzen zizkiatela etxean eta bar, baina lehenengo aldiz ikusi duela zure antzezepen, gainean zu bakarrik zeuden, izan zen Kortxonean, Groseko Kortxonea gaztetxean, horre egin genuen ekimen bat, nola Kortxonea oso gertu zegoen beste bizilagun batzuen gandik, eta orduan adostu genuen, kontzertuak eta amaiketarako amaituta zeudela, eta jende guztiatako zela, eta pixkat errespetu hori genien bizilagunei. Baina, egin genuen alako ekimen bat, porrotxekin, bertako aurrei edo eskerrak emateko, eta bizilagunei eskerrak emateko, bi antzeslan egin zenituen. Eta ni ez nuen inoiz ikusi, banekien hortzu ziren Peritx, Porrotx eta Manimototxo oraindik ez zeun, baina banekin hortzu ziren, eta ez nuen inoiz ikusi antzeslan bat. Eta hor hasi zen, hor aurkitu nintzen, politikoki zuzena dena, eta naturalaren arteko kontraesan bat, eta esplikatuko naiz, non aur guztiak zenituen aurrean, eta, Pirritxek aurrak izan ditu, eta titia ematen dago. Eta nire bain titia eman nahi diet, baina nesaite zer ateratzen. Eta nire esan non, txokanta izan zen, ez nuelako horrelakorik espero pailazo batzuen gandik, eta nire esaten non, gauza naturala da, baina ez da politikoki zuzena horrela esatea, edo jendearen gehiengoaren aldetik. Eta aldiz, antinaturala izango litzateke, horrela gauza horietaz ez hitz egitea. Ez hortaz eta beste gai askotaz. Eta hor gehatu nintzen oso moska esaten. Jode hauek. Eta ni uste hori gertatzen zaiela, nire irakurpena da, aurretan pailazoak eta asko egin ditugula, nera bezare helduak era, eta ja pailazoak ezain beste, baina berriro guraso geranean, berreskuratzen dugu, ez dakit aurri izateko hori, baina bai sentikorragoak gera guraso geranean. Eta batean, unkitu egiten zera, eta esatezu, ze ona, ze baloreak, ze... Eta hor piztu zitzan, nik Kortxoenean esan nun, ostras, pailazo goik. Bai, abestiaren genuen, maitatasunez. Igor Elortzarekin, ez? Eta ordan, hori itziten dugu transmisioaz, eta, titia ematerakoan ez dezu esnea, bakarrik ematen ez, ematen dezu kontakto bat, ematen dezu, ez dakit, ez, goxotasun bat, taupaden soinua, ez, energia hori, lehen aipatu dugun energia hori, eta orduan hori denon eskura dago, ez, eta gu, lehen esan dugu, ez, gure pailazoa, gure izakerak ere, bere bidea egin duela eta egin dutela, eta Porrotxek ere, bizi ala, harreman duala, aurrera doala, ez? Lehen aipatu dugu, familia mila kolore, ipuin bildu main genuenean, lau elkartekin elkartu ginala eta 6 ipuinata genitula, eta gerora berriro egin behar izan du genuen, ez? Eta Mirena Murizakin elkartu ginen, eta familia da
amon batek zahar-etxean inguruan dituen zaintzai eta egoiliarrak, harentzat ua izan diteke bere familia izan diteke bikote bat umerik ez daukana, familia izan diteke horreun geota gehiago lagunak elkarrekin bizi dira, ez? Pixkat etxe bizitzarekin daukagun arazoa dela. Eta familiaren nolabait izaera, pues, bueno, asko aldatu da, eta errealidade berriak sortu dira, eta gu ere errealidade berri horiekin gu ere aldatzen goaz, eta batez ere begia zabalik, belarria zabalik, ez bihotza zabalik eukita zu ere aurrera zoaz, eta bai, hortan gu ere naita landutako zerbait da, ez? Azkenean geure herria edo xamurtasunetik, zaintzatik, elkarrekin bidea egitetik eta izango da edo ez da izango, ez? Eta gure garaiko, ez? Goita urte marruman izan nintzenean da, bar, ez? Bizkat militantzia garai horiek, sakrifiziorenak eta... Ez dugu, uste ez dugu laitzegin, mikrofonoz kanpo itzegin dugu, ez? Bai, baina, bueno... Marruman egon zinela eta... Bai, beste garai batzu zian, eta beste militantzia bizitzeko beste modu bat, eta askotan sakrifizio askokin, eta... Nien nintzen bertan egon, baina bai, gure presidenteak esaten zigula 88 urte horretan, aste nagusian ireki zala marruma, eta kaleak sutan zauden. Osea, ziren garai batzuk oso txarrak, tensio pila bat, gros bezalako auzo batentzako jartzea erdian, euskal zeinua zuen lokal bat eta bar oso gogorra izan zela garaietan, eta bira, gaur arte. Bai, lehen aipatu dugu, ez? Mundu aldatzen da, eta bideak aldatzen dira, baina helburuak hor daude. Eta gaur egun, egoerari oso gordina dago. Behiratzen bai egun munduari, zenbat gerra, zenbat okupazio, zenbat esi, zenbat etorkin, zenbat migratzaile itxasotan galduta, zenbat hipokresia, zenbat injustizia, ez? Ebain, onda, titan delako hori, hor, multimilionari horiek hor, ez dakizet, hegazkinak eta haien bila, ez? Eta bitartean, eta denbora berean, Mediterranean itotzen, ez? Lagunak, eta Aita Mari itxasontzia hor dago eta jazarpena jaso behar du zergatik eta bizitzak salbatzeagatik, ez? Mundu horretan bizi gara, mundua oso gordina dago. Eta alde horretan, guk herri bezala jarraitzen dugu gure ametsen bila eta amets horien parte ere bada beste mundu bat, ez? Eta hori zaintzatik, xamurtasunetik eta elkarrekintzatik, egin daiteke ere bai, eta hortan ari gara, ez? Eta horrela izan dadila. Aitatasunaz eta amatasunaz hitz egin dugunez, liburu hontan badago kapitulu bat, motxila aurrak, izan daitezkenak, kartzeletan lehenengo urteak pasaituzten aurrak, zeren, klaro, guraso bat kartzelan sartzen dutenean, ez diotek entzen, aita izateko edo ama izateko aukera, logikoa denez, baina hori gartzelan egoten da lehenengo urtetan. Ematen du dala gai bat, nola dispersioa eta amaitzerari den, ematen du dala gai bat kadukatu egin dana, baina berez aurrak jaiotzen jarraitzen dute, eta ez dakit kartzelak prestaturik dauden horrelako situazioetarako, eta ez den errezten beste ambiente bat, eta ez pareta grisak eta abar. Zakit nola zerbait dakizun. Bueno, oaintxe bertan esan deu mundua oso itxusia daola, eta eskubideak urratzen nahi diala, ez? Homofobia, xenofobia, ez, transfobia, denetariko fobia daude, ez? Eta, persona txiruak ere nola jasartzen diren eta herri txiruak eta zein justiziak bizi ditugun, ez? Hori da realidadea. Pixka bat, irutzen zait, Euskal Herrian lehen aipatu dugu, ez? Eredu berriak eta borroka berriak sortzen nahi dian. Ni interesa handiz jarraitzen dut, egitasmo
publiko komunitarioak nola sortzen edian, ez? Hemen gertu daukagu Hernani, eta Hernani buru jabe proiektu horren barruan, eta bueno, eta daukagu Zurbil, eta daukagu guran beste batzuk, zaintzaren inguruan, ezkidetzaren inguruan, feminismoaren inguruan, elikaduraren inguruan, baserritarren inguruan, energiaren inguruan, nola sortzen edian eredu berrik nun instituzioek haien bitartekoak eskaintzen dituzten, ekonomikoak, humanoak, bestelakoak, eta herritarrak ahaldundu egiten diren, kooperatibak sortzen diren, oso zabalak. Eta iruditzen zait, eredu oso interesgarria. Ez, munduan, segurazki beste nun baiten ere izango dira, ez? Baina ikusi dugu ere, erori diala, ez? Sistemak, ereduak, baita ere, amesten zutenak ere, mundu justuago batekin, eta beti hor gabiltza zein da bidea, zein da eredua, zer izan daiteke. Eta Euskal Herrian, Euskal Herritik bertatik sortzen nahi da eredu berri bat. Eta hor, hezkuntzarekin bezala diogu, dauzkagu familiak, dauzkagu eskolak, daukagu administrazioa, daukagu herrigintza, eta hori balio dezake edozein eremurako, eta batetikan instituzioak, bitarteko dauzkatena, baina gero herritarrak, eta herritarrak ahaldunduta, eta proiektu horietan gutxien daukaten nahi ere tokia eginda, eta sortu daitekela nik uste dut, eredu berri bat, izan daitekena itsasargi bat mundurako. Eta horrek, lehen aipatutako konfiantza ematen digu, gauzak egin daitezkela hobeto eta hori. Baina, mundua oso itxusia dago, eta mundua eredu zigortzailea daude, pixkat status quoa mantentzeko, eta espetxe sistema horrelakoa da, zigortzailea da, oso zurruna da. Berez politikoki ez luke horrela izan behar. Osea, estatu batuetan badukate penitenziaria den hori, baina berez gartzelak izan sortuta daude, gero gizarteratzeko jendea eta laguntzeko beren proiektuekin eta bar, ematen du adoptatu dugula estatu batuetako zigor politika hori, ez? Zuk, noiz izan dezu argitaratuko dela elkarrizketa hau? Abuztuaren 13. Abuztuaren 13. Orain gaude... Uztailaren 20... Ekainaren 20... Hori. Justo egun hauetan, Belok, Felipe Gonzálezekin Interior eta Justizia torko ministro izan zenaren deklarazio batzuk egin dira, hori hartzun hartu dute, gali buruzkoak, eta juk ikusi dugu hemen Aznarrek eta bere gobernuak nola intzion gerra Iraki, ez? Estatu Batuarrekin eta Inglaterrako zeakin da. Eta hor, 10 milaka persona hil zituzten, gupida gabe, eta gezurretan oinarrituta, ez? Eta, hor da, impunidade osoarekin, hor jarraitzen du, Aznar jauna nahi ditunak eta bi esaten, ez? Eta estadoek, gobernuek badukate impunidade hori, ez, bortxakeria erabiltzeko modu legal batean, modu ilegal batean, denon diruak ere hortarako inbertitzen, eta hori batetik, gero enpresari haundik, sarrasiak egiten edia hemen eta Amazonian, kanpoan, beste toki askotan, eta daude lapur eta delinkuente haundiak kartzelan sartzen ez direnak, ez? Eta normalean sistemak babesten ditu sistematik gertu daudenak eta zigortzen ditu zer gutxi daukatenak, eta espetxe sistema ez dakit oso injustua da, eta bertan daudenak, eta guk ere oin dela gutxi martutenen izan gara saio bat egiten, eta kartzelak barrutik ezagutzeko aukera ere izan dugu, eta ez dakit, ez dira eskubideak bermatzen, ez? Eta gainera Euskal Herrian, dispersio politikak izan ditugu, 100 kilometrotara ondu dira presoak, haien familiek hori pairatu dute, aurrak ondu dira kartzeletan, Euskal Herritik urruti, ez dute izan eskubiderik parkean jolasteko, aurre eskolara joateko, lagunekin aritzeko, ondartzara joateko, mendira.
ukatu zaizkie haien eskubideak, eta bueno, guk pixkat horien ondoan ere izan gara, ez, egon behar genuelako, lehen aipatuet, gu aur guztientzat egiten dugu lan, eta gugana etortzen direnean, hartzen ditugu, musikatzen ditugu, eta bezarkatzen ditugu, baina gugana ezin dutenean etorri, saiatzen gara gu hurbiltzen haien gana ez, eta transmititzen, beste transmititzen digun gauza bera ez, eta bueno, hortik izan dugu gertutasun bat ere kartzelekin, ospitalekin bezala eta bezalakoekin bezala, ez? Eta guretzat oso naturala izan da hori, eta asko ikasi dugu hortik ere, ez da? Eta bueno, bai pozik gaude egindako bide horrekin eta hor jarraitzen dugu. Kaixo. Bueno, leno goratu diazu gauza dela, orain dela gutxi irakurri nuen, esperantza zegoela norbaitek, orain ezakit izena, baina esperantza zuela aiako epaiketetara eramatea, hemendikan urte gutxitara, gauza ekonomiko edo naturarekin sarraskiak egin dituzten enpresak eta bar. Ea egia dan, zen daramagun bidearekin Bai. mundu grisa daukago horretik. Gero ipatu dugu belok eta gal eta bestelakoak ez. Nik egia esan, atzera begira baino, eta atzera begiratu behar da, eta argitu behar da zer gertatu dan, eta zer bizitu du gure herriak, eta ze momentu txarrak pasa ditugun denok, eta ze sufrimendua sortu dan, eta eragin dan, eta bueno, hortik ere ikasten ari gara, eta guk aurrera begira nahi duguna da, pues esan bezala, xamurtasunetik, zaintzatik, musuetatik, eta elkarrekin eskutik helduta, bidea egin, indarrak batu, zabaldu, eta aurrera egin geure proiektuan da geure ametxetan, ez? Eta pixka gelditzen gara, hoize, saiatzen gara behintzat, bueno, basur gorritik eta laitasunetik hori egiten, ez? Eta iruditzen zaigu badala bide bat eraginkorra, eta konfiantza daukagu. Eta iruditzen zaigu hortan ari garela oroar, Euskal Herrian momentu honetan, eta, bueno, pues gero munduan gure laguna dauzkagu, ez? Hemen, Galizia, Katalunia, Irlanda, Korsika, Bestia, eta Espainiar estatuko beste herriak ere bai, eta Frantzianak, Occitania, eta Bretania, eta Bestia, eta dena, ez? Orduan, bueno, hortan daukagu konfiantza, eta hortan nahi gara. Bueno, ez gara asko luzatuko, baina bai, gai pare bat dauzkadala oraindik ateratzeko, zeren esan duzu aur guztientzat antzesten duzuela, baina ze baloratuak zeraten familien gandik. Bai aur gaixoen familiak, bai hil diren familien gandik, eta, bueno, ni ustez bereziki zaintzen zaituztetela, eta batez ere, zakit zein izan den zuretzako momentu unkigarriena. Baina aspanogi, kameren aurrean gelditu den momentu unkigarrienetako bat gutxienez, kameren aurrean geratu zen, aspanogik horrelako omenalditxo bat egin zizutenean Lasarten, eta bar, hitzik gabe geratu zinen hor. Bai. Hombre, momentu asko dira partekatu ditugunak, ez, onak eta gogorrak ere bai, ez, eta esan bezala guretzat laguna dira dauzkagunak, eta, bueno, ondo pasatzen dugunean ondo, baina gaizki pasatzen nahi garenean gertu egotea nahi dugu, eta momentu horiek ere bizi eta guretikan eman, ez, eta gero familia ere transmititu, pues, konfiantza, pizkate ospitalean topatuko dituzten medikoekiko konfiantza hori, erizainekikoa, langileekikoa, elkartekikoa, sare bat dago, ez? Elkarte horiek sare bat dira, bizipozare sare bat da, erori ezkeo eutxiko dizuna eta lagunduko dizuna, ez? Leheno aipatu duzu beste gaia, kortxoenea eta gaztetxetan ere ibili izan dugea, eta hortan iruditzen zaigu ausartagoak beharko genukela izan. Oroar, seme-alaban bat aurrak dauzkagunean nahi dugu iniziatiba dutenak izatea,
kritikoak, aktiboak, ez, nahi dugu pixkate haiengandik guzti hori, ez. Baina gero, askotan, egunerokotasunean, igual jarduten dugunean, ez ditugu praktika horiek egiten, ez? Igual, ez dugu asko arriesgatzen, ez gara ausartzen, gelditzen gara eskolaren lau pareten artean. Esatezu gizarterekiko. Bai, oroar, edo familiakiko. Nik uste dut zaintza oso ondo dago, nik uste dut, baina iruditzen zait heziketaren parte eta transmisioaren parte izan behar dula aktivismoa. Zan dut aurrek gugandik entzuten dutelako, esan behar duzu jatorra, eskuzabala, beste lagundu behar diezu, tal. Hori entzuten baue, baina ez baute ikusten. Ni uste geure buruari galdetu behar diogu guk transmititzeko balio batzuk, zer egin behar dugun horretarako. Esatearekin nahikoa da, edo ere egin behar dugu. Nik uste dut, heziketaren parte ere badala egitea, eta aktibo izatea, eta gaztea zarenean, gaztetxean engozea. Baina bestela auzo batean bizitzara, auzo horretan jai batzorde bat dago, komunidadea egiten da jai hoien bidez, ekintza hoien bidez, zu eskolan umea daukasunean guraso elkarte bat dago, aurrentzat antolatu daitezke euskarazko jarduerak aisialdirako, nolabait eta gero barne bizitza eskolakoa, eredu pedagogikoa, azkenan komunidadeak egin behar du, koherentzia bat eduki behar dugu. Koherentzia eskola barruan egiten danak, kalean egiten danarekin, etxean egiten dugunarekin, ze bestela hor komunikabideetatik, sare sozialetik eta jasotzen duguna, askotan kontrako bide batetara eramaten gaituzte, ez orduan, jarrera aktibo bat izan behar dugu, eta heziketa ez da bakarrik esatea da, egitea, da eredu izatea, da praktikan jartzea, eta hori maila guztietan, familia mailan, hezkuntza proiektu bezala, eta askotan izan behar dugu pixkat ausartak, eta puntu, ez dakipa, ekintzaile ero puntu bat euki behar dugu gozak egiterakoan, eta askotan oso zurruna gea. Iruditzen zaite erabakitzerakoan, eta gauzak egiterakoan, eta, beste txispa bat. Hor sortzen da herrigintza. Basetatik, gaztetxetatik, auzo elkartetatik, eta... Bai. Importantea da herrigintza ezinbestekoa, eta adin guztietarako balio du hori, jaiotzen garenetik hiltzen garen arte, bakagu zer eman, zer jaso, zer ikasi, zer irakatsi, eta belonaldi ezberdinak batuta aurre egin behar dugu. Eta gainean balio du, auzoa hobe ezagutzeko, herria hobe ezagutzeko, kontaktuak sortzeko. Bai, zalantzei gabe. Azkeneko gai bezala, bai azken urteetan zabiltzatela lanean nahi zenekin, bisibilizazio hori, transexualitatea, aurre eta gaztetxoentan, nola iritsi zitzaizuen gaia, nola abordatu zenuten gaia? Nahi zen elkartea aipatzen duzu, leno Krisalis izan dakoa, aipatu ditugu leno famili eredu ezberdinak, guk egin dako ipuinak, puzleak, bestelakoak, kartajokuak, eta behin, ipuin bat egin genuen, porrotx izpiluan, eta porrotx bere buruari begira, eta bere gorputzari begira, eta bere zakilari begira, eta nola mutil sentitzen zan, eta zan horregatik ez. Eta gero sortu zen Krisalis elkartea, bizkate errealidade berria, eta bizkat lehen esan dakoa begiak zabalik, eta bihotza zabalik elkartu, entzun, ikasi, eta praktikan jarri, ez? Eta, ipuin hori aldatu genuen, sare sozialetan beste modu bat esplazatu genuen, eta azkenean gune deguna da askatasuna. Pertsonok izateko, adierazteko, harremantzeko,
bizitzeko, amesteko, askatasuna edukitzea, eta askatasun hori oinarri moduan hartuta, bizikidetza sustatzea horretarako importantea da errespetuare bai. Eta oso importantea da heziketa borobilan eseritzea, elkarri begira jartzea, bakoitzak dituen sentimenduak, minak, ezinak, nahiak, desirak, ametsak, guzti horiek partekatu, elkarrekin hitz egin eta adostu bide bat, eta bide hori bizikidetza izan dadila eta elkarrekin. Askotan zaila da topatzea alako espazioak. Egunerokotasunean. Etxean ere denborai gabe biltzen gara. Azkarra ditugu gauzak, ez pixkat estres batean bizi gara, baina importantea da etxean, eskolan, kalean, herrigintzan, borobian eseri, elkarri begiratu, elkarrekin hitz egin, adostu, partekatu. Neuzta dela formula mundua salbatzeko, ez? Etxetik hasita. Eta naizenekin hori gertatu zaigu. Bizipozan dago naizen gaur egun, eta naizen bezala beste 35 elkarte, eta elkarte horietako bakoitzak beretik ematen digu errealitate berri bat, eta ezagutzea da importantea, eta behin ezagututa, bildurrak alde batea utzi, eta bide elkarrekin itea. Bai, hor, beste podcast bat daukat grabatzeko, oain dela urte pare bat atzeratu duana, errespetua ematen dian gaia dalako, eta aingeru maior bai mikrofono hauetara ekarri nahi duala. Bukatzeko, ez dakit zertan zabiltzaten lanean, kontatu daiteken. Bai, orain urtea bete abentura bizi ikuskizunarekin ari gara, 35 urte bete ditugulako, orain alboan elkartearekin ez gara ia itxiko, ipuin ilustratua argitaratu genuen iaz, Leire Bilbaoren hitzekin, Irrimarran ilustrazioekin, Xabier Zabalaren musikarekin, eta taularatuko dugun urreko ikuskizuna hori izango da, datozen urtetarako ere badozkagu ideiak, egia da urtetan aurrera joazela, eta... Oso sano ikusten zaitut, batez ere zu, ikusi ditut funtzio batzuk, adibidez eskerrik asko eta horrelako funtzioak ikusi ditut, eta esaten, tipo, hau urdu eta erdi, saltoka eta beste, eta horrela, fondoa izan behar da horretarako. Bueno. Rockastarra, leheno esan dugu bezala. Egia esan, urteen poderioz, galtzen joaten zara fakultate batzuk. Eta hori izan daiteke, indar fisikoa, izan daiteke arintasun hori, ez? Baina egia da, irabazten zoatzela beste gauza batzuk, ez? Begira da, egoerak ulertzeko gaitasuna, inguruan dauzkazun pertsonak nola sentitzen diran sentitzeko hori gaitasun hori ere, eta orduan egoteko, egiteko sensibilitate hori eta transmitetzekoa eta konfiantza hori, hori irabazten joaten zara, azten joaten zara maila horretan, ez? Orduan, momentu honetan sentitu gaitezke eroso edozein zirkunstantzian. Atsegina izan, triste izan, gogorra izan, gela batean izan, ume batekin, eskola txiki batean, toki handi batean, egoera bakoitzean kokatzeko, egoera ulertzeko, eta transmititzeko, jasotzeko eta konektatzeko gaitasuna hori nik uste dut irabazten joaten zara denboraekin eta beste gaitasun batzuk galtzen. Eta gu, egia da, desazelerazio prozesu batean ere bagaudela, saio asko izan ditugu, asteburu asko, bidai asko, jarraituko dugu egiten, baino segurazki gutxiago, baino hala ere, gu hiltzen garenean, kutxean, bizulo ongoia zapatak ateatzeko, eta Porrotx eta Jose Mari Porrotx, Mertxe Mari Mototx, Bertxe, eta Aiora Pirritz, Aiora eta gainontzekoak elkarrekin hilko dira. Kasualitatez, kontatu dituzu ezen bat antzeslan darma zuen? Ez dakit, 35 urtetan, ez dakit, nik esango nuke 5.000 gora bai, segurazki. Eta gero... Makillajeak hori bai azalean ez du eragiten, no?
hola jaio ginen. Zea, Obeliz, nola erori izan lapikuan, eta indar hartu zuen, gu pintura pote baten eroriko ginen jaiotzeakoan, eta hola kolore horiekin jaio ginen. Segurazki bain berriro jaio ezkeo, pailazoa izateko ez da behar beste kolorerik, ileorderik, zapata hundirik, ez da behar ez da sudur gorririk. Pailazoa izateko arima behar dezu, gogoa, ilusioa behar dezu, eta pailazo ezaguna daude, sudur gorririk ere ez daukatenak, hasi txarlotetik eta zenbat, Baina egia da, gu horrela jaio ginela, eta aurrentzat, pertsonai horiek berezia diala, benetazkoa diala, bere bizitza propioa dutela, Mari Domingik edo Olentzero daukan bezala edo beste bat, eta alde horretatik ere hori ere polita dela, eta orduan inozentzia hori, eta ilusio hori, eta magia hori, pixkat ere guzti horiek ere bate dute, jantzi, kolore eta beste horiek ez. Baina importantena da zure ilusioa eta zure gogoa, eta momentu honetan, ni uste gu jarri egitezkela, beste zer gabe, pailazonare egiten eta berdin, edo oso modu antzeko batean egingo genukela. Horatzean kuadro bat daukezu oso polita, eta gauza bat eta esgoratu naiz. Zure aurpegiko koloreak beti berdinak izan direla, baina hasieran porrotxek peluka beltza zuela, eta gero urdina. Eta ez dakit erlaziorik duen euskeraz esaten da, ila zuritzen danean urdindu egiten dela, eta hor jarri zenun peluka urdina, edo... Bueno, hore Pirritxek ere aukeratu zuen bere kolore arroxa, fusia, indartxo hori, eta orduan nire arekin batera animatu nintzen, ez? Baina, gure taldean egia da, saiatu garela anistasuna isladatzen, ez? Eta porrotxe bere izak eraboka, Pirritxek ere berea du, eta gero Mari Mototx ere jaiozitza egun gelditzeko. Eta Mari Mototx bere betaurrekokin, bere galtza motx beltzoiekin, bere arboletara hilo eta biurrikerikin, eta bere, ez dakit, zea horrekin, beste eredu bat ere genuen ere sortu, ez? Eta gure taldean aurrek ikus dezatela ere anistasun hori, aberastasunari eta denek daukatela toki bat, ez? Eta izan zaitezkela pailazo, eta izan zaitezkela ere pailazoaren lagun. Eta gure kasuan hori gara, pailazoaren lagunak, Mari Mototx bezala, eta umeak ere sentitu dezatela hori. Eta hola, etortzeia saiotara ere bai, asko eta asko Mari Mototx bezala jantzita ez. Eskerrik asko, askotan eman dizkizuete eskerrak, baina eskerrik asko egiten duzuen guztiagatik, transmititzen dituzuen balore guztiengatik, asko ikasten dugu, bai ikusteko eraz, eta bar, begiak irekitzeko moduaz, eta bar, eta nola aur txiki bat daukan, seguro gehiagotan jarraituko zaituzte dela, hemen deiken aurrera, pailazo abestiak eta abesten, eta bar, eta... ez dakit, azkeneko hitzak zerbait kontatzerik nahi zenuken? Eskerrik asko zuei, eta marrumari, eta herri honen alde, denona eta denontzat izango den herri honen alde, baina bere buru jabetasuna izango duen herria, bere askatasuna izango duen herri horren alde, eta beste mundu baten alde lan egiten duten guztientzat. Ez ditugu garai errazak bizi ez dena ipatu dugu, zenbat fobia dagoen kolore askotarikoa, zenbat zapalkuntza, zenbat injustizia, zenbat okupazio, eta ez dago lan makala. Honi buelta ematen, baina konfiantza izan behar dugu, eta geuretik gure hortzak erakutsiz. Borrokatzeko eta irri egiteko. Hortzak erakutsi behar dira, eta zoriontsu izan. Eta pozi bizi, bizitza bakarra daukagu eta disfrutatu bizitzaz elkarrekin eta elkar ekintza eginez. Eskerrik asko, eta eskerrik asko bai onaino iritsi zaten guztiak, podcast hau ikusten,
Mi esker, laizter ikusiko dugu eszenatokietan. Hoize, nahi zuen arte. Muxu badenontzat, haupa zuek. Aio! Marruma kulturala.